Kaixo eta ongi etorri magazinera, gaur asteartean maiatzak 24 elkarrizketa eginen ditugu. Lehenik eta behin Gustavo Ortiz de Barron plazaolako bide berdeen ekimenaren harira izanen dugun solasaldian egonen da. Eta gero Fermin Zabalza administrazio euskeraz taldearen kidearekin egonen gara, LGTBIQ mugimenduaren genealogiaren web orri bat egin dutelako, eta hori euskaratzearen alde egin duten kexaren harira solasean. Baina lehenik eta behin has gaitezen betiko edukiak ikusten. Has gaitezen beti bezala efemerideekin. Maiatzak 24 zen, baina 1753an Jean-Paul Marat kazetari eta iraultzaile frantsesa jaio zen. 1883an berriz, 14 urte eraikitze lanetan eman ondoren Brooklyneko zubia inauguratu zuten. John eta Washington Roebling altzairuzko kablez egindako lehena. Eta 1933ko maiatzaren 24an, Reichstag ahal handiak eman zizkion Hitlerri ondorengo 4 urteetarako. Alemania nahi eran gobernatuko zuen honen ondotik. Eta 1978ko maiatza egin zen, ikasleek su eman zioten Parisko burtsari. Goazen gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 24a da asteartea, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 418 ikasle ukrainiar hartu ditu jada Nafarroko hezkuntza sistemak. Iruñeko udalak eraberritze lanak egingo ditu San Juanko adinekoentzako apartamentuetan 7 langabetu kontratatuta. Haur eskoletako sektorea greba mugagabe batean murgilduta dagoenean, LAB sindikatua lehen hitzarmen kolektiboa lortzeko negoziazioak hasteko prest agertu da. Dinamobel enpresan 70 langile kaleratu nahi dituzte. Euskara Bideak eta Nafarroko Bersozale Elkarteak 40.000 euroko hitzarmena sinatu dute 2022an Nafarroko bersolaritza dokumentatzeko eta ikertzeko. Kultur eskubideak demokraziaren osasunaren funtsezko zutabe gisa eztabaidagai kondestablen eginen diren jardunaldian. Labriteko pasabidearen konponketaren faktura €1.000.000 ingurukoa dela eta 7 asteko atzerapena duela ohartarazi du EH Bilduk. Arrotzapeko oinezkoen pasabide iragazkorrean La Compasión Eskola Pios ikastetxeko aurrek egindako ingurumenaren aldeko mezuak jarri dira. Ustelkeriaren kontrako bulegoko burua izendatu dute Edurne Eginoa. EH Bilduren Nafarroa eta Iruñako hautagaien aurkezpen soziala eginda Joseba Sironek, hiriburuko udalerako zerrendaburu gisa errepikatuko du hurrengo hauteskundetan. Gaur asteartea udaletxeko fatxada laranja kolorez argiztatuko da epilepsiaren egun nazionala dela eta. Eta ikus dezagun aste honetako agenda. Asteazkenean maiatzak 25. 6etan ipuinaren ordua euskaraz Maitane Perez ipuin kontalariarekin. Milagrosako liburutegi publikoan izanen da. Eta baita ere Xavier Xubelet musikariaren kontzertua Herriko Tabernan 8etan. Hortzegunean maiatzak 26. Ipuin kontalaria Kamishibairekin 6etan San Francisco liburutegi publikoan. Eta Etxepare Jalgiadi Batura hitzaldi errezitaldia Xavier Amurizaren eskutik Linguae Basconum Primitiae liburuaren harira. Kondestable Zibiboxen 7:30. Hortziralean berriz maiatzaren 27an Biba Boy antzerki ikuskizuna egonen da Dario Fo eta Franka Rameren omenez. 7:30 Zibibox Sanduzelain. Larun batean, maiatzak 28, Kui, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxen ikuskizuna Amekak laurden gutxitan Zentral Kafe Antzokian. Eta txalapartaren oinarriak ikasteko jolas lantegia, piztuta euskal kultur begirada zikloaren baitan. 11:00
ordu bata eta erdietara, Jus Larrotxako Zibi-boxean. Eta ziklo berdinaren baitan, Txontxon Gilo tailerra 6 eta erdietan Sanduzelaiko Zibi-boxean. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasek honakoa nabarmendu du lerroburu nagusian, 10 nafarretik batek tiroide funtzioko alterazioak ditu. Azaltzen denez, foru komunitatean tiroideko minbiziaren intzidentzia handia dago emakumetan, 13 kasu 100.000 biztanleko. Adituek iododun gatza kontsumitzearen garrantzia azpimarratzen dute. Biztanleriaren 50%ak nodulu tiroideoa izan dezake diotenez. Argazkian berriz, gazte batzuek bengalak pizten eta izenburuan betionakek atarrabia piztu du. Izan ere, betionak eskubaloi femeninoko kategoria gorenera igotzea lortu du. Eta beste berri batzuetan, Zarzuelak ez du baztertzen Juan Carlos lehenengoa berriro Espainian bizitzea. Eta Dinamo Belek 70 kaleratze proposatu ditu bideragarritasun plana betetzeko. Diario de Navarran berriz, lerroburuan, foru gobernuak 3.889 bitarteko plaza finko egiteko planean baino ez da geratzen. Sindikatuek ez dute onartu, nahikoa ez delako, eta estatuaren kopia bat delako. Txibitek aurreratu du geroa baik ere zalantzak dituela. Argazkian berriz, Juan Carlos lehenengoa autoko lehiatilaktik agurtzen, eta izenburuan, 11 ordu familian Zarzuelan. Errege etxeak errege emeritua Espainiara itzultzeko atea irekitu. Gara egunkariko lerroburu nagusian berriz, Siemens Gamesak Euskal Herrian izanen du oraingoz egoitza. Ez dut inolako aldaketarik aurre ikusten oraingoz, adierazi du Siemens Energiko kontseilari delegatuak Zamudioko plantaren gaineko erosketa eskaintza publikoari buruz. Enpresa batzordea kaleratzen beldur da. Argazkian, Joseba Ezkurdiaren argazkia eta izenburuan, Joseba Ezkurdia, finalerdian izan nuen indar sentsazio hori ez dut sekula eduki. Eta bertze berri batean, Estatu Batuek apostua goratu dute eta Txinaren interbentzio militar baten aurka ohartarazi du. Berria egunkarian, Siemensek baieztatu du Gamesaren lantaldean aldaketak egingo dituela. Alemaniako multinazionalak egiturazko optimizazioak egingo ditu Siemens Gamesa osoa erosi ondoren. Baina ez du zehaztu nola eragingo duen enpleguan. Langileak kaleratzeen beldur dira. Argazkian, Depakine 500 miligramoko kutxa bat eta izenburuan, Depakine auzia argitzeko borrokan. Sanfoi etxea salatuko dute botika batek umekiei eragiten dizkien ondorio kaltegarriez ez ohartarazteagatik. Eta beheko argazkian, Joseba Ezkurdia eta Unai Lasoren hitzak jokatuko duten partidaren harira. Eta bukatzeko Euskal Herria irratia. Dinamo Belek 70 langile kaleratu nahi ditu. Zuzendaritzaren arabera, kaleratzeok ezinbestekoak dira, laguntzak jaso ahal izateko ezarri dioten bideragarritasun plana bete ahal izateko. Beste berri batean, harrera beroa jaso du Betionak taldeko jokalariek atarrabian. Eta azkenik, Oian Mendo Garesko alkatearen hitzak. Udal jarduna nabarmen zaildu du zibererasoak. Nafarroako 136 udalen webgunei eragiten dien zibererasoak luzerako joko du. Hala ohartarazi du Animo enpresak, guztira 160 erakundek ez dute web zerbitzurik posta elektronikorik herritarrekin komunikatzeko. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur tenperatura are gehiago jaitsiko da eta giro nahiko freskoa izango dugu. Bestalde giroa bustia izango da iparraldean. Bertan noizbehinka zaparradak botako ditu bereziki egunaren bigarren partean. Gainontzekoan euri gutxi espero dugu. Mendebal ipar mendebaldeko haizeak joko du, tarteka zakarrantzean kostaldean eta Ebro ibarrean.
Temperatura maksimoak 18 graduren azpitik geratuko dira, leku askotan 13-14 graduren bueltan. Bihar ez dugu aldaketa handirik espero. Hodei ugarirekin jarraituko dugu, batez ere kantauri isuri aldean. Bertan tarteka euria egingo du. Arratsaldean eta gauean atertzeko joera hartuko du. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da, bolada gogorren batekin kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperaturan aldaketarik ez, beraz, freskotik jarraituko dugu. Eta gaur arratsaldean Gustavo Ortiz de Barron Plazaola Patzuergo turistiko gerentearekin, kudeatzailearekin gaude, arratsaldeon. Arratsaldeon Gorka. Mila esker etortzeagatik. Mila esker zuei gonbidatzeagatik. Bueno, hain zuzen ere, igandean Plazaolako Bide Berden 22. edizioa egin zenuten, hain zuzen ere Bide Berden egun horren harira, ez? Eta, galdetu nahi dizun, Gustavo, lehenik eta behin, zer moduzko sentsazioak egun horrekin? Bueno, alde batetik ona, baina pixka bat esango nuke sentsazio gazi gozoa izan zela, ez da, porque iazan aurten, aldaketa batzuk izan ditugu programan, eta ez dakit horrek izan duen eragina, baina, bizikletari gutxi etorri zitzaizkigun, hori pena bat izan da, porque azken finean da egun horren helburu nagusietako bat, ez da, bizikletaren erabilera sustatzea, mugikortasun jasangarria sustatzea ere, herrien arteko konexioa eta jendea mugitzea bizikletan, eta egia zen, aldaketak izan direla, beti festa hau egiten da Bide Berdean bertan, aurten lehenengo aldiz ateratzen zen Bide Berdetikan, errepidetikan egin behar ziren tarte batzuk, eta ez dakigu hori izan den arrazoia edo, baina jende gutxiago etorri zaigu bizikletan, baina dena den beste helburuak ere bai beteta, porque azken finean helburua da jendea erakartzea gure zonaldera, ikustea gure zikloturismo eskaintza, turismo eskaintza ere, eta gero nolabait ere gure zonaldeko patrimonio ondarea eta ezagutzea. Aurten gainera esan dudanez, Plazaolatik atera zen, Arakilgo udalen egin genuen, txoko zoragarri batean, Itsasperri elizan, hor badagatzen den gune bat, oso politia dena, eta zentzu horretan bai asmatu genuen, baina pena eman zigun, bizikletakin jende gutxi animatu zela, baina zentzu horretan hori, sentsazio gazi gozoa. Gazi gozoa. Aipatu duzu lehenago ere, egon zela hor uholdeekin arazo batzuk edo euriteekin arazo batzuk eta Plazaolako bidea edo kaltetua gelditu zela? Bai, porque oro har beti, festa honetan beti egiten dira deialdi batzuk bizikletan edo ez egiteko, eta beti saiatzen da Bide Berdikan egiten, baina egia da, abenduan izan genituen, dakizuenez kriston euriteak izan ziren, kalteak izan ziren hainbat tokitan, eta hemen Plazaolan ere kalte izugarriak, kalte handiak izan genituen, hain zuzen ere tarte horretan, Arakil, Imotz, Elurtzun tarte horretan, eta gaur egun itxita ez badago ere, arreta zibiltzea eskatzen dugu, porque kriston hildaskak sortu dira, urak eramantzun bide zoru parte handi bat, eta horregatikan atera genuen, ibilbide hauek atera genituen Bide Berdetikan, bakarrik egin genuen kilometro eta erdi edo Bide Berdetikan, eta gero ja Itsasperira joateko erabili genituen inguruko pistak edo errepideak. Gustavo, Bide Berden egun hau, ez dakit zer den nazioartean ospatzen den egun bat, bakarrik Plazaolan egiten duzue? Ez, ospatzen da estatu mailan. Badago Fundación de Ferrocarriles Españoles izeneko erakunde bat, honek deitzen du urtero maiatzen egiteko ospatzeko Bide Berden eguna. Eta zonda denez, helburua da alde batetikan halako azpiegiturak Bide Berdeak sustatzea, baina horren azpitikan ere, esan dugana, mugikortasun jasangarria sustatzea, bizikletaren erabilera sustatzea, turistikoki ere zonaldeak sustatzea, eta orain dela 23 urte ospatzen da eta Plazaolan 22an egin da. Orduan Plazaolan ospe handiko jaia da, tradizio handiko jaia da, eta espero dezagun mantentzea. Egia da, betidanik egin dela Lekun Berrin eta Leitzan, beti txandaka egiten genuen, eta azken bi urtetan erabaki genuen pixka bat ateratzea Plazaolako beste zonaldetara, beste udal batzutara,
bidean berdan dauden udaletara, baina saiatuko gara ere pixka bat lotzen zikloturismoarekin, zikloturismoaren inguruan proiektu politia daukagu, eta ez da bakarrik bide berdea, baizik eta beste aukerak badaude, eta nahi dugu beste herrietara eraman festa hau. Ez dakit, Nafarroan adibidez bide berdeen kontua nola dagoen. Nafarrak, ez dakit, harro egon gaitezke gure bide berdeetaz, zer mozko sarea dago Nafarroan? Bai. Gaur egun Nafarroan daude 5 bide berde, Bidasoakoa, Basko Navarrokoa, horiek dira luzeenak, gero Tarazonika, Herriberaldean, Iratikoa da laburrena, Irunberri parten, 6 kilometroko edo, eta gero Plazaola. Plazaola ditu gaur egun 45 kilometro, berreskuratuta. Garai batean Plazaola trenbidea izan zena berreskuratu eginda, eta dira 45 kilometro, bakarrik falta. Bide berde guztiak dira trenbide izandakoak. Bai. Hori da ezaugarri nik uste nagusiena eta importantena. Danak dira, garai bateko trenbide zaharragia bazterturik edo abandonaturik daudenean ja, berreskuratutako, beste erabilera baterako, kasu honetan aisialdirako, kirola egiteko, jarduera osasuntsuak egiteko eta turismoa ere egiteko. Orduan Nafarroan, esan dudanez, 5 bide berde dauzkagu, gainera jakin badakit Iratin adibidez martxan jarriko direla obrak luzatzeko garai bateko trenbidea zena luzatzeko bide berde moduan. Eta nik uste harro egoteko moduan gaudela, esan edo Nafarroan sarea nahiko potentea da, gainera interesantea da, eta gobernuak bultzatuta eta zonaldeko hainbat eragilek sustatua, konexioak egin nahi dira bide berde horien inguruan, gaur egun Plazaola eta Bidasoa bide berdeak lotuta daude Eurovelo, Europako luzera handiko ibilbidean Eurovelo bat dituriko horretan daude konektatuta Bidasoa eta Plazaola, eta gero Basko Navarro ere jakue bidea dela eta nahiko lotuta dagoia Eurovelo 3rekin, eta nik uste apurka-apurka ari direla olako konexioak eta sare handi bat sortzen Nafarroan bertan. Eta guzti honek azkenean, bere ez dakit nola erran, erakargarritasun nagusia da turismo aldetik, turismo erakartzen duelako, bertako jendeak ere erabiltzen ditu bide hauek, ez dakit hor perfil bat dagoen edo... Bai, holako ibilbideak sustatzen direnean, holako trazadurak eta sustatzen direnean, helburua bikoitza da. Alde batetikan, eta hori importantea da azpimarratzea, ondare bat berreskuratzea bertoko herritarrendako. Nik uste hor badagoela esaten denean rentabilidad sozial, aipatzen denean hori ez da, nik uste betetzen dela erabat bide berdetan. Porque erabiltzaile nagusiak beti dira herrikoak, eta hori importantea da. Nik uste lortu egin dela berreskuratzea garai bateko ondare bat, hondakinetan zegoena, iaia abandonaturik zegoena, berreskuratu egin da lurralderako, herritarrendako, eta gero jakina badago horren atzetikan beste helburu bat da, kanpoko jendea erakartzea eta horren atzetikan sortzea turismo ekonomia bat. Hori gurean nabaritzen da dezente, baina ez bakarrik gurean, izango nuke bide berde guztietan. Lurralde, bide berde bat dagoen lurraldean, oro har beti dago turismo eskaintza nahiko zabala. Eta azken urtetan nik esango nuke, azken 3 hamarkadetan, hasi zenetikan eginez, eskaintza igo da izugarri. Turismo eskaintza, landetzeak, jatitxeak, zerbitzu turistikoak. Orduan, importantea da jakitea, bide berdea sustatzen direnean ez direla bakarrik turismoarentzat, baizik eta zonaldeko herritarrentzat ere, eta herritarrek ere jakin behar dute lako gauzak, lako ibilbideak, iniziatiba sustatzen direnean, oso erakargarriak direla kanpotarrendako, turistendako. Eta hor konbibentzia bat egon behar da, elkarbizitza bat egon behar da, beharrezkoa. Azken finean turistek olako zonaldetan sustatzen dute ekonomia bat. Ez dakit, Gustavo, zuk sumatuzun azken aldian, agian pandemiarekin eta eman digolako boom bat kirolarekin, ez dakit sumatu den erabiltzaile gehiago dituztela, bizikleta gehiago ikusten diren bide berde hauetatik? Bai, nabaritu da desente, nik uste itxialdiaren ostean ja jendea zegoela denok geunden, ateratzeko gogokin, gero nola muga perimetralak izan zirenez, napar asko izan ditugu gure zonaldean, ikuste espazio edo babesgune edo natura
gune guztietan egon dela jendea, mugitu garela dezente, baina bide berdetan nabaritu da asko. Bizikletaren salmenta hori nabaritu hor, bakarrik ikusi behar dira estadistikak igo dela izugarri, bizikleta elektrikoak eta horiek ja modan daude, eta eskerra, jende askok lehen ezin zuen eta orain badako aukera joateko, eta bide berdetan nabaritu da dezente. Guk orain dela 2 urte jarri genituen kontadore batzuk, kontagailu batzuk, eta bueno, zifra nahiko potenteak dira. Irurtzunen adibidez aurrek urten 70.000 pertsona pasatu Irurtzunetik pasatu ziren, Leitzan ere hainbeste. Bueno, datu interesanteak dira, nabaritzen da jendea behar duela naturarekin egon, gainera gurean nahiko dago bete-betean naturan. Herriska batzuk gurutzatzen dira, baina gure paisaia gainera zoragarria da. Esango nuke Nafarroa osoan, esan edu bide berde guztiek dazkate euren territorio eta euren baliabideak, ezta? Eta bai, nabaritu da dezente. Jendeak eskatzen zuen, behar zuen, guk denok behar genuen, eta bide berdeak badira beste aukera bat. Ez dakit, gero bide berde horiek erabiltzaile guztientzako modukoak diren edo ez, ez dakit hor plaza olatik gero bidaso aldera joaten uste dut badela malda haundiren bat. Bai, egia da, hori egia da, esan nahi dut. Bide berdeak, oro har, aipatzen denean bide berde bat, ezaugarri batzuk etortzen dira burura, ezta? Nahiko lauak, garai bateko trenak oso trazadura oso lau izan behar zen, nahiko zabalak, esan nahi dut oso atseginak ibiltzeko, familiendako oso egokiak. Zer gertatu da, hori egia da, bide berde batzutan, eta gurean ere gertatzen da, denborakin, trenbide zaharra okupatu egin da, kasu honetan, Erize partean adibidez, ezta? Hemen Izako udalen autobiak hartu zuen parte bat, eta berreskuratu nahian trenbide zaharra ikusi genuen Erize partean imposible zela. Edo tunel bat egiten duzu, kriston tunela eta hori inbertsioa joaten zaizu, edo bestelan, aprobetxatu behar duzu, topografia hor dagoena. Eta adibidez, Erizen hain zuzen ere daukagu turmalet txiki bat, aldapatzua, eta hori ez da publiko guztiondako. Baina oro har, bide berdeak dira oso erosoak eta oso atseginak publiko guztientzat. Eta irisgarritasun aldetikan ere, esan dudanez, oso lauak dira. Jende asko etortzen zaigu, gurpildu naukikin, janbaikekin, eta egia da, hobetu daitekela, horretan ari gara, badaukagu irisgarritasun plan bat plaza holan, holako tarteak hobetu nahian, bide zorua, eta ahalik eta gehien turismo inklusibo hori sustatu nahian. Turismo inklusiboa, eta beti aipatu dut turismoa, baina ez da turismoa, lehen esan dudana, herritarrendako, guztiondako, hau da, unibertsala izan dadin, ari gara lanean irisgarritasuna sustatzen. Hori da erronka oso potentea guztiondako, ez bide berdetan, gauza edo toki guztietan, baina bide berdetan, eta publikoak dira oro har oso familiarrak, baina gero eta gehiago nabaritzen dugu publiko senior bat, bizikleta lehen aipatu dudana, bizikleta elektrikoek kriston aukera eman dute, agian lehen aukera ez zuten pertsonek orain bai hartzeko bizikleta eta egiteko olako trazadurak, eta publikoak anitzak dira, gero eta anitzagoak, eta saiatzen ari gara, gero eta inklusiboa egiten bide berdea. Gustavo, 22 edizio egin dire, 23. bat ere egingo duzue, pentsatzen dut, oraindik, andana bat falta da, baina, pentsatzen dut eginen duzuela hurrengo urtean ere halako, ez dakit ez, besta moduko bat, horregonen da 23. edizioa baita. Bai, lehen azen dudenez, tradizio handiko festa da, urtengoan, motibo desberdinengatik, agian ez da jendetsua izan, baina hemendikan eskertzea, bertan parte hartu duten guztiak eta euren laguntza, porque egon diren bat pertsona laguntzen, eta gure asmoa da jarraitzea, gure helburua ez da aldatzen zentzu horretan, esan dudana, bizikletaren erabilera sustatzea, bide berdeak sustatzea, olako kirola eta olako jarduera osasuntzuak egiteko, eta gero ere horren atzetik dagoen turismoa. Hurrengo urten, baloratu egin behar da, ez dakigu Irurtzunen edo iparralderantz joango garen, gure zonaldean, Lekunberri aldera edo Larraun aldera, eta, bai, ospatuko da, seguru, gauza berriak ekarriki ditugu, eta beti zaiatzen gara, ekitaldi desberdinak egiten, lehen aipatu dugunez nola sustatzen da edo bultzatzen da Espainia oso nahian, gero bide berde bakoitzak erabakitzen du zer egin, batzuek egiten dituzte ibilbideak besteik ez, guzeratzen gara beti turismoarekin lotuta edo irisgarritasunarekin lotuta edo jasangarritasunarekin lotuta beti jarduera batzuk osagarrian egiten.
bizikletaren kultura bat, ez azkenean sustatzen, hain beharrezkoa dena gaur egun, gero, egunetik egunera gero eta gehiago. Eta ikusten da, Iruñean bertan joten zarenean, izan diren azken urtetan sortutako iniziatibakin, ikusten da gero eta jende gehiago ari dela bizikletakin mugitzen, funtsezkoa da, hirian bertan, baina batzutan nik pentsatzen dut, olako landare mugan dauden edo naturan dauden olako bideak, direla laboratorio bezala jende askorentzat. Agian hirian ez sartzen edo dauka, hirian bizikletan ibitzeak, badauka berea, ez da, eta pixka bat, jendeak, kotxeak, eta kontrolatu egin behar da, nik pixka bat esaten dut, hauek dira laboratorio txikia, jendea animatu dadin bizikleta hartzen, eta venga, eta pixka bat kultura hori hartzean, ez da, gero dudarik gabe, etzera eraman, hirira eraman, eta bakoitzaren herrira eraman, eta jakina, holako jarduerak egin bizikletan, mugitu bizikletan, eta importantea da, azken finean, ari gara, ez dakit, energia berde, transizion ekologia eta deno, holako, hitz potoloak gira, baina gauza zume horiekin nik uste laguntzen dugula, behar dugu, gure planeta nolabait ere zaindu, eta holaren nik uste lortzen dugula. Eta gero bestaldetik ere, jakina, da, osasuna, kirola egitea, jarduera osasuntzuak, eta norbera jakingo du bere gorputzan zaintzen duen, baina bizikleta aukera hona da, horretako. Hortzen eta guzti hori sustatzeko, bide berden egun hori, egin zen igande honetan, errantugun bezala, Plazaolan, 22. edizioa, eta horretarako egon da gurean Gustavo Ortiz de Barron, Plazaola Partzuergo Turistikoko gerentea, kudeatzailea. Hemen utziko dugu, Gustavo gaurkoz, mil esker, gurean audiagatik. Eskerrik asko Gorka, eta neduzuneako, hemen gaituzue. Egon gara, bizikleta inoen gara. Ederto, mi esker. Eta gaur Iruñeko udaletako albisteak ikusiko ditugu. Iruñean beraz, bihar asteartean udaletxeko fatxada laranja kolorez argiztatuko da, epilepsiaren egun nazionala dela eta. Bertzalde, Iruñak diru laguntza lerro bat onartu du genero indarkeriaren edo salerosketaren biktima diren emakumeentzako prestakuntza programari laguntzeko bekak emateko. Programa udalak eta Nafarroako enplegu zerbitzuak antolatzen dute. Europako Next Generation EU funtsen finantzaketarekin batera. Eta arrotxapeako oinezkoen pasabide iragazkorrak ingurumenaren aldeko mezuak ditu, La Compasión Eskolapios ikastetxeko aurrek sortuak. Horrela gazteenak klima aldaketaren aurkako estrategian garapenean inplikatzea lortzen da Go Green Pamplona programaren baitan. Baita ere, eskubide kulturalak osasun demokratikoaren zutabe gisa izenpean hartuko ditu kondestablek jardunaldiak. Udalak eta eusko ikaskuntzak eskubide kulturalak, parte hartzea eta gobernantza politikak saioak antolatu dituzte datorren ostiralean. Azkenik, Iruñeko udalak eraberritze lanak egingo ditu San Juango adinezkoentzako apartamentuetan, 7 langabetu kontratatuta. Egoera ahulean dauden pertsonak kontratatzeko Nafarroako enplegu zerbitzuaren diru laguntza deialdira aurkeztu da proiektua. Eta arratsalde honetako bigarren elkarrizketan Fermin Zabaltza, administrazio euskaraz taldeko kidearekin gaude. Arratsalde hon, Fermin. Kaixo, eskerrik asko gonbidatzeagatik. Mil eskerran itzuri, gurean egoteagatik. Hain zuzen ere, hor egonda orai pixkat polemika eta revuelo zertxo bait, LGTBI mugimenduaren genealogia liburua atera zelako, ezta? Webgunea. Eta gertatu zena da, hori gazteleraz atera zela, eta euskarari, ez zaiola bere tokia
eman, ez? Eta, bueno, Bat ere tokirik eman. bat ere tokirik eman. Bai. Konta iguzu, Fermin, zer gertatu zen horrekin? Bueno, Nafarroko gobernua, Berdintasunerako institutua, azkeneko urtean aritu da lan hori egiten, ez? Labrit multimediarekin, webgune bat prestatu du Nafarroko LGTBI mugimenduaren genealogia agertzeko, gutxo gorabehera 78tik hona, ez? Eta, LGTBI arloan genekien hortan ari zela, eta, jende askorekin hitz egin du, eta ja behin berriki martxoan atera zuen, eta sorpresa izan da, ni adibidez Telegram talde batean nengoen, ez, LGTBI arloko Telegram talde batean, eta atera dute azkenik hau, eta zeien ongi, eta hemen dago hizkuntza aukeratzeko teklita hori da, ez zegoen, ez zuten asmorik euskeraz ere egiteko. Eta orduan, administrazioen euskaraz taldeak, lehenbiziko edabidetara bidali genuen kexa bat, gero arartekoan ere kexa bat jarri genuen, eta erantzuna berriki etorri zaigu, eta izan da, gaztelanezko webgunearen presentazio publikoa egin eta kasi hilabetera, bidali zituztela testuak euskara bidera itzultzera, euskaratzera, eta webgunearen presupuestua eta ere, prestatzen ari ziren, esan dut, ketxaren gatik izan da, ez zuten asmorik euskaraz agertzeko, ez. Eta, berez lan interesgarria da, ez da liburu baizik eta webgunea, eta beraz ez da leku batean hasi eta beste batean bukatu, baizik eta hor dituzu bost bat atal, batean duzu kronologia, ez, elkarte eta ze mugarri izan ziren LGTBI mugimenduaren historian, Nafarroan, bestetik dituzu nero duzu sartzen elkartzeetan, eta hor dituzu hainbat aktivistaren elkarrizketak, ez, adibidez, Raúl López edo Ana Jakari egiten diote, horiek euskaraz erantzun zuten. Eta, argazkia, beste atal batean argazkiak eta horixe. Eta, batetik, pozik gaude, gutxienez zuzendu dutelako, ez, baina, klaro, zuzendu dute, ez diote inolako publizitaterik eman, ez, esan edo, Espainol hutsekoa, hortxe hartu zen Nafarroko gobernua, Remirez kontseilaria hori aurkezten, eta euskarazkoa kexarengatik, eta kasi espedientea betetzeko egin dute, ez. Eta kezkagarria... Haiek erran dute, Fermin, barkatu, bazutela asmoa. Ez dut esan ez, eta gaina, oso argi dago esan dute, aurkezpon publikoa egin, eta esaten baiazu handik hilabetera hasi zarela testuak euskaratzera bidaltzen eta euskarazko webgunea prestatzeko aurrekontuak egiten, ez dakit nola esan ez. Eta gainera lotxagarria litzateke ez, funtzionatzea ez, lehenbiziko euskaraz egin lan bat eta ez da handik hilabetetara egitea euskarazkoa ez. Eta bestalde, kezkagarria da, guri artekoak eman digu, Nafarroko gobernuak emandako erantzuna, eta egia esan, hor esaten zuen Berdintasunerako institutuak, guk segituko dugu gure lan egiten, inor baztertu gabe, eta Nafarroako errealitate soziolinguistikoa errespetatuz. Esan nahi dut, erdera hutsean atera duzu webgunea ez, hori ez da inor baztertu gabe, ez, euskaldunak baztertzen ari zarete. Eta bestalde, Nafarroako errealitate soziolinguistikoa errespetatuz hori, esaldi hori nazkagarria da. Esaldi hori erabiltzen ari da Txibiteren gobernua, justifikatu nahirik Nafarroko toki batzuetan alemanaren ezagutza baloratzea lan-deialdietan eta euskarazkoa ez ez da. Esan ja esaldi horrek nazka ematen du. Eta horrekin loturik orain ari dira Nafarroko gobernua ari da prestatzen, Nafarroko gobernua eta estatuko gobernu guztiak ari da prestatzen lan publikoaren egonkortze prozesu bat, eta egonkortze prozesu horretan Nafarroan alemana, frantsesa eta ingelesa baloratuko dira Nafarro guztian, eta euskara eremu euskaldunean eta misto bakarrik, ez. Eta parentesi txiki hori eginez, baita ere, Berdintasunerako institutuak argudio hori erabiltzea, ez, Nafarroko, euskararen errealitate soziolinguistika errespetatzea, guztiz atzerakoia da, ez, esan nahi dute, imaginatzen zu esatea. Guk errespetatu dugu LGTBI kolektiboaren errealitatea. Ez duzu errespetatu behar, ez, aldatu egin behar duzu eta hobetzen saiatu, ez. Euskararekin ez, euskararekin errespetatu behar dugu, eta hortxe, gelditu da ia hortxe, ez, tuteran edo, gelditu da ia hortxe dagoen horretan eta errespetatzen dugu errealitateak, ez.
saiatu zaitez hobetzen, ez? Gainera, batzuk errango dute, Fermin, ez bakarrik, ja ez dela bakarrik hortan uzten, baizik eta ari dituela, nolabait ere atzera pausoak ematen, zuk erran duzuna, ez? Merituen dekretu horrekin, paiaren aferarekin, eta hor, nolabait ere azken aldian batzun ustez atzera pausoak ematen ari direla, edo euskararen egoera bizket arriskuan ikusten ari gara Nafarroan. Gobernu hau da lehenbizikoa, eremu mistoan euskara balatu ez duena, alemana, inglesa eta frantzesa baloratzen dituen bitartean. Hau da, txiliterena da lehenbizikoa. Ez da inoiz alakore gertatu, ez da UPN-erekin ere, eremu mistoan. Eta, galdetu nahi dizut, halako gauzak adibidez guk jakiteko, Nafarroko gobernuaren web horri bat, euskeraz ez egotea, erranen dugu ilegala dela, hori ez da posible? Jo, ez nuke jakinen, gainera hori aurreko legealdian foru dekretu bat atera zuten, epaileek parte ez baliogabetu zuten, eta orain ez nizuke esanen zehazkin hori dagoen. Baina bai eginen nuke beste salaketa bat berdintasunerako institutoren aurka. Hau gertatu ondoren, iritsi da maiatzaren 17, ez? Maiatzaren 17 da LGTBI fobiaren kontrako eguna, eta berdintasunerako institutuak kartel bat atera du bi formatutan, bat elebitan eta beste era espainolutxean. Ez dakit, zen aski elebitan ateratzea, edo ez dakit, diskriminazio positiboa egin edo duzu aulenaren alde, ateratzazu elebitan formatu bat eta beste euskara hutsean, ez? Baina ez atera dute elebitan eta espainol hutsean, ez? Uste dute, kexek ez diotela asko eragiten. Eta gainera, ez dakit, esan ematzen holako zerbait egin du, ez dakit, errepidetako departamentua. Gaizki, baina berdintasunerako institutuaren partetik sentiberatasun handiagoa espero duzu, ez? Ikuspegi feministagoa. Eta gero ez da ematen. Zuek adibidez, zuen taldean, administrazio euskaraz taldean, zein izaten diren normalki errepikatzen diren, ez dakit, arazoak edo non egon barri izaten zarete pixkat, bijilatzen, insistitzen? Nahi lan badago. Bai, esaterako, azken aldian kezkagarria dena da, Nafarroako administrazio auzitegia, ez? Nafarroako administrazio auzitegia, gure ustez, atzerakari da euskararen arloan, ez? Nafarroako administrazio auzitegia da halako erakunde berezi bat Nafarroak duena, eta bere eskumena du udalen gainekoa, ez? Ezin duzu kexa bat jarri Nafarroako gobernuari buruz. Eta hor, batetik oso ona da, ez? Uste dut, erakunde demokratikoa den aldetik, esan dut, edo zeinek jo dezake horra, doainik da, ez duzu aukatorik edo behar, diruri behar, eta alde horretatik oso ongi dago, baina garai batean, euskararen arloan, batzutan arrazoia ematen zizun, euskaltzelei arrazoia ematen zigun, beste batzutan ez, baina azken aldian gero eta gehiago gertatzen ari da kontra, euskararen kontra, eta gainera batzutan modu lotsagarrian, ez? Adibidez, estudio hauek hemen Berrizarren daude, ez? Adibidez, administrazio euskaz taldeak kexa bat jarri zuen, Iruñeko enpresa publiko bati buruz, ez? Ez zuelako Iruñeko euskararen ordenantza betetzen, ez? Eta orduan, Nafarroko administrazio auzitegiak, ez? Esan zuen, ez? Guk ez dugu eskumenik enpresa publikoen gainean. Handik hilabete gutxitara, Navarra Sumak salatu zuen hemen Berriozarren, igerilekoen piztina, igerilekoen enpresa publikoak, sobera baloratzen zuela euskara, ez? Eta Nafarroko administrazio auzitegiak, eta gainera bokal berberek, hau da, horrekoan eskumenik ez zutela esan zuten bokal berberek, esan zuten, Nafarroko Sumak arrazoia du. Hori da, lotsagabea eta euskalduna egirri egitea, ez? Hiru bokaletik bi berberak ziren, ez? Hilabete batzuk lehenago esan zenuen, ez? Ezen diegu euskararen ordenantza betearazi, uste dut Gaiarre fundazioa zela, edo Gaiarre enpresa publikoa zela, eta horiek bere hilabete batzuk geroago esan dute, Navarra Sumak arrazoia du, eta Berrizarko enpresa publikoak sobera baloratzen du euskara. Izugarria da. Eta uste dut bereziki larriena hori dela, Nafarroko administrazio publikoa ari da azkeneko hilabetetan hizkuntza eskakizunak kentzen herrietako langileei, lanpostuetan ari da
kentzen adibidez, agintzen ari da, ez da baloratu euskara merezimendu gisa, eta ari okerrago dena, postu elebidunak kentzen ari da. Eta, hori da, nik esan nuke ilegala dela, ez, Nafarroko, asko maite ez dugun euskararen foru legeak, esaten du, eremu mistoan, udalek eskumena dutela, esateko, alako eta alako lanpostutan euskara jakin behar da. Eta Nafarroko administrazio auzitegia ari da jotake horrekoen kontra. Gehienetan Nabar Sumak edo UGTek jartzen dituzte errekursoak eta arrazoia ematen dira. Eta gero, ez dakit adibidez sumatu diren aldaketak maila, Iruñako alkatearekin, ez dakit hor bizitu zeruten zuek aldaketarik, nolabait ere Iruñean bertan egon ziren hor arazoak edo aldaketak. Asko nabartu dena da, adibidez gauza bat, bururatorri zegana da, kartelak ez, nolabait kartelak publizitatea, dute hasironekin dena, oro harra lebitan zela ez, eta euskarri berean, eta orain maila etorri da, eta sistematikoki egiten ari da bi euskarri desberdinetan ez, eta klaro, egiten duguna da, kartel gehienak erderautzean egin, eta euskerazko gutxi batzuk, adibidez botellionarekin bezala ez, kale zurruteren kontrako kanpaina nazkagarri hori, nazkarri adibidez begira ze gertatu denez Iturraman, horrek ez du justifikaziorik ez. Hori ikusten da, lau botil laundi jarri dituzte, eta bakar jarri dute euskaraz, eta gutxiago ezin zutelako, lau dira gutxienez, baina hori da ez. Eta hori ahalbidetu dute Navarra Sumak eta PSOEk ez. Aurreko euskararen ordenantza Asironen garaikoa aldatu zuten, Navarra Sumak eta PSNek, eta hor salbuespenez onartzen zen kartelak eta bi euskarri desberdintean egitea. Baina Navarra Sumak egin duena da halako ebazpen bat atera eta salbuespen hori sistematikoa bihurtua, esan dut. Ordenantzak ahalbidetzen dion salbuespen hori beti egiten du, beti egiten ditu kartelak euskarri desberdinetan, eta hori, erderazko pila bat eta euskarazko oso gutxi. Hortxen, administrazio euskarazak egiten zuen lana etengabekoa, gainera batzutan lan ezkutu bat, ez? Zen gauza da protestatzea kalean, eta bertza da zuek egoten zaretena hor xietasunez behiratzen ordenantzak ezak izan, beraz. Elkarrizketa bukatu behar du? Ez galdetu behar nizun. Bale, ez bestela, aipatu nahi nuen, LGTBI arloarekin lotuta, mailarekin gertatu den beste gauza bat da, joan denen legealdian, Iruñeko udalak arrotu sortu zuen, oso baliabide ona LGTBI mugimenduaren alde, oso lan ona egin du eta egiten ari da, eta mailak egin duena, maila egiten ari da, pixkat desmanteltzen ari da, eta pena da, sekulako zerbitzua ematen ari da, uste dut jende asko laguntzen duela, eta pena da laguntza hori pixkanaka kentzea, ez. Baita ere, aprobetxatu nuen, nola ez Fermin, hemen zaudela, eta berez LGTBI mugimenduaren genealogiaren euskaratze horretaz ari ginen ez, webgunearen euskaratzeaz. Baita ere, aprobetxatu motz-motzean galdetzeko eazuk nola ikusten duzun egoera, orain berriki izan dire berri triste horiek ez, eraso LGTBI fobikoak, gorakada bat izan dutela, edo behintzat salaketek, ez dakit hola hitz gutxita, baina nola ikusten duzu edo nola bizitzen duzu ezuek panorama hau? Nik esan nuke batetik, jendea ikusgarri bihurtu ahala, orduan erasotzeko errazagoa da, ez esan nahi dute. LGTBI jendea izkutzen dagoen bitartean ez dago zailagoa da, ez dakit identifikatzea, erasotzaileak LGTBI jendea identifikatzea, ez. Zenbat eta gehiago sartu, orduan eta ikusgarriago dago jendea, eta orduan eta eraso gehiago gertatzen dira. Eta bestaldetik, hor dago ultraeskuinaren gorakada, nik uste dut batzutan egabe Davidetan sobera oihartzun ematen zaiela. Gero transen kasua, uste dut batzutan ustez ezkerrekoak diren planteamenduak baliaturik transen kontrako diskurso bat erekitzen dela, eta horrek ere ustez laguntzen du erasoak izaten, eta ez dakit nola ikusten dudan, esan nuke Nafarroan 2015-etik hona uste dut oso gauza positiboa gertatu direla, sortu zen hasieran Krisalis Nafarroa, Krisalis Euskarri herria zena, orain naizen dena,
adingabe transexualen babeserako elkartea, hori Iruñean arrotu sortu zen, Nafarroako gobernuaren biziko aldiz LGTB zerbitzu bat motatu zen, LGTBI legea motatu zen, gauza horiek denak onak dira. Eta hori, baina, bestalde, klaro, Iruñean Nabarsuma itzuli da boterera, eta, hasi da arrotu zerbitzua desmantelatzen pixka bat. Eta, hortxe, bestalde arroturen lana oso pozgarria da, jente guztia animatzen dut, zerbait behar izan ezkero gara jotzera, eta ez dakit. Bai, hortan disputa hori, azkenean seinalatzen duzuna, zuk erran bezala bisibilizatzen den eta ahalduntzen den heinean baita ere, bertze aldean sortzen dire konfliktoak eta bertze gorrotozko diskurtso horiek. Fermin, iduritzen bazaizu, hemen utziko dugu, eskertu egiten duzuen lan guzti hori, administrazioan zuen begirada jartzeagatik, eta, hortxen, behintzat zuei eskerrak, orain webgune hori euskaraz irakur daiteke. Mila eskerren diz, Fermin. Eskerrik asko zuei. Hauxen dena gaurkoz magazinean, espero dugu bihar ere hor egonen zaretela. Mila esker egoteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.